Kaixo euskararen laguna, hola amigo o amiga del euskera. ¿Sabes hacer comparaciones en euskera? Pues quédate que empezamos. En esta lección vas a asimilar lo siguiente, a decir que una persona es más vieja o joven que otra. ¿A qué hora suele comer una persona? Que una persona suele comer más temprano o más tarde que otra persona. Y más. Aurrera. Zenbat urte ditu... ¿Cuántos años tienes? Zenbat urte ditu amak? Zenbat urte ditu amak? 57 urte ditu amak. Errepikatu nirekin. Zenbat urte ditu amak? 57 urte ditu amak. Zenbat urte ditu umeak? El niño. Zenbat urte ditu umeak? 8 urte ditu umeak. 8 urte ditu umeak. Zenbat urte ditu aitak? Errepikatu, zenbat urte ditu aitak? 52. 52 urte. 52 urte ditu aitak. Errepikatu nirekin, zenbat urte ditu aitak? 52 urte ditu aitak. Ama, aita baino gazteagoa da. Ama gazteagoa da. La madre es más joven. Ama gazteagoa da. Ama, aita baino gazteagoa da. La madre es más joven que el padre. Ama, aita baino gazteagoa da. Errepikatu nirekin. Ama, aita baino gazteagoa da. Aita, ama baino zaharragoa da. Aita, ama baino zaharragoa da. Aita, zaharragoa da. Errepikatu nirekin. Aita, zaharragoa da. Aita, ama baino zaharragoa da. Zahar, viejo. Zaharragoa, más viejo. Heldua, significa maduro. También se puede decir helduagoa da. Nagusiagoa, mayor, nagusiagoa. Eta zuk, zenbat urte dituzu? Eta zuk, zenbat urte dituzu? Zenbat urte dituzu? Orduan, entonces, eta zuk, zenbat urte dituzu? Y dices el número, la edad, urte ditut. Por ejemplo, si tienes 30 años, hogeita hamar urte ditut. Hogeita hamar urte ditut. Keparen aita baino zaharragoa ala gazteagoa zara. Zu zara, tú eres. Keparen aita baino zaharragoa zara ala gazteagoa zara. Zu keparen aita baino zaharragoa zara. ¿Eres más viejo que el padre de Kepa? ¿Zu keparen aita baino zaharragoa zara? O ala, zu keparen aita baino gazteagoa zara? ¿Eres más joven que el padre de Kepa? Entonces, recopilando, zu keparen aita baino zaharragoa ala gazteagoa zara. Entonces, si eres más viejo, dices, ni keparen aita baino zaharragoa naiz, errepikatu nirekin, ni keparen aita baino zaharragoa naiz. Si eres más joven, ni keparen aita baino gazteagoa naiz. Ni keparen aita baino gazteagoa naiz. Ni keparen aita baino gazteagoa naiz. Ni keparen aita baino zaharragoa naiz. Vamos a hacer también otras frases comparativas con otros adjetivos. Handia, grande, txikia, pequeño. Dotorea, elegante. Trebea, hábil, trebea. Ni keparen aita baino handiagoa naiz. Ni keparen aita baino handiagoa naiz. Soy más grande que el padre de Kepa. Ni keparen aita baino txikiagoa naiz. Ni keparen aita baino txikiagoa naiz. Errepikatu nirekin, ni keparen aita baino txikiagoa naiz. Ni keparen aita baino dotoreagoa naiz. Más elegante, dotoreagoa. Errepikatu nirekin. Ni keparen aita baino dotoreagoa naiz. Eta ni keparen aita baino trebeagoa naiz. Trebea, habil. Osondo, aurrera. Gogoratu, recuerda, gogoratu. Ze ordu da? Errepikatu nirekin. Ze ordu da? Ordu bata da. Ordu bata da. Ordu biak dira. Ordu biak dira. Hirurak dira. Hirurak dira. Ze ordutan bazkaltzen duzu? Ze ordutan bazkaltzen duzu? ¿A qué hora sueles comer? A la 1,
ordu batean, ordu batean, ordu bietan, a las 2, ordu bietan, iruretan, a las 3, iruretan. Ze ordutan bazkaltzen duzu? Errepikatu, ze ordutan bazkaltzen duzu? Ordu batean bazkaltzen dut. Suelo comer a la 1. Errepikatu nirekin, ordu batean bazkaltzen dut. Oso ondo. Orain, ahora. Ordu bietan bazkaltzen dut. Suelo comer a las 2. Errepikatu nirekin. Ordu bietan bazkaltzen dut. Berriro, de nuevo. Ordu bietan bazkaltzen dut. Oso ondo. Iruretan, a las 3. Iruretan bazkaltzen dut. Errepikatu nirekin. Iruretan bazkaltzen dut. Ze ordutan bazkaltzen du Iñakik? Ze ordutan bazkaltzen du Iñakik? Ordu bietan. Ordu bietan bazkaltzen du Iñakik. Errepikatu. Ordu bietan bazkaltzen du Iñakik. Ze ordutan bazkaltzen du Kepak? Ze ordutan bazkaltzen du Kepak? Ordu batean. Ordu batean bazkaltzen du Kepak. Errepikatu nirekin. Ordu batean bazkaltzen du Kepak. Kepa también es primo de Iñaki. Entonces, vamos a hacer la misma frase. Ze ordutan bazkaltzen du Iñakiren lehengusuak? Ze ordutan bazkaltzen du Iñakiren lehengusuak? Ordu batean. Ordu batean bazkaltzen du Iñakiren lehengusuak. Goiz. Goiz, temprano, goiz. Berandu, tarde, berandu. Nork bazkaltzen du goizago? Goizago más temprano. Nork bazkaltzen du goizago? ¿Quién suele comer más temprano? Nork bazkaltzen du goizago? Iñakik ala Kepak? Iñaki o Kepak? Errepikatu nirekin. Nork bazkaltzen du goizago? Iñakik ala Kepak? Iñakik ordu bietan bazkaltzen du, Kepak ordu batean bazkaltzen du, Kepak goizago bazkaltzen du. Kepak goizago bazkaltzen du. Errepikatu nirekin, Kepak goizago bazkaltzen du. Kepak Iñakik baino goizago bazkaltzen du. Iñakiren lehengusuak Iñakik baino goizago bazkaltzen du. Errepikatu nirekin, Iñakiren lehengusuak Iñakik baino goizago bazkaltzen du. Nork bazkaltzen du beranduago? Berandu tarde, beranduago más tarde. Nork bazkaltzen du beranduago? ¿Quién suele comer más tarde? Iñakik ala Kepak? Iñaki. Iñakik bazkaltzen du beranduago. Iñakik bazkaltzen du beranduago. Iñakik Kepak baino beranduago bazkaltzen du. Errepikatu, Iñakik Kepak baino beranduago bazkaltzen du. Ze ordutan bazkaltzen dute? ¿A qué hora suelen comer? Dute haiek, ellos, ellas. Ze ordutan bazkaltzen dute haiek? Ze ordutan bazkaltzen dute Keparen gurasoek? Los padres de Kepa. Ze ordutan bazkaltzen dute Iñakiren osabaizebek? Los tíos de Iñaki. Iñakiren osabaizebek. Ze ordutan bazkaltzen dute Keparen gurasoek? Iruretan bazkaltzen dute. Iruretan bazkaltzen dute. Iruretan bazkaltzen dute Keparen gurasoek. Errepikatu, iruretan bazkaltzen dute Keparen gurasoek. Iruretan bazkaltzen dute Iñakiren osabaizebek. Errepikatu nirekin, iruretan bazkaltzen dute Iñakiren osabaizebek. Keparen aita dotorea da. Keparen aita dotorea da. El padre de Kepa es elegante. Keparen aita dotorea da. Errepikatu. Keparen aita dotorea da. Keparen aitak ile zuria du. El padre de Kepa tiene el pelo blanco. Keparen aitak ile zuria du. Errepikatu nirekin. Keparen aitak ile zuria du. Keparen gurasoak Bilbokoak dira. Los padres de Kepa son de Bilbao. Errepikatu, Keparen gurasoak Bilbokoak dira. Keparen gurasoek etxe polita dute. Los padres de Kepa tienen una casa bonita. Keparen gurasoek etxe polita dute. Errepikatu,
Keparen gurasoek etxe polita dute. Fíjate, begiratu, kontuan hartu. Txakurra handia da, baina, pero, txakurrak ura du. Txakurrak handiak dira. Txakurrek ura dute. Errepikatu nirekin. Txakurrak handiak dira. Txakurrek ura dute. Kepak gurasoek baino goizago bazkaltzen du. Kepa suele comer más temprano que los padres. Padres. Kepak gurasoek baino goizago bazkaltzen du. Kepak ordu batean bazkaltzen du. Gurasoek 3 bazkaltzen dute. Bai, kepak gurasoek baino goizago bazkaltzen du. Bai, kepak gurasoek baino goizago bazkaltzen du. Eta amaitzeko, para terminar, gurasoek kepak baino beranduago bazkaltzen dute, ez da? Bai, gurasoek kepak baino beranduago bazkaltzen dute. Gurasoek 3 bazkaltzen dute. Errepikatu, gurasoek 3 bazkaltzen dute. Eta kepak ordu batean bazkaltzen du. ¿Te ha gustado el vídeo? Espero que sí. Si quieres seguir aprendiendo con Basque Lingua, suscríbete y pulsa la campanita. Te espero. Eskerrik asko.